Zumaiko zaldi lasterketa ontara berriro ere gura handia lagun eta Zumaiar nahi udaletxe eta beste hainbat antolatzaile eta laguntzaileren esker berriro ere Zumaiko zaldi lasterketa hastear da. Hemen ditut nire ezkerretara idazkari ospetsuak eta eskubitara zerregin asko dituen gizona, horien artean Euskalo. Bueno, besterik gabe, zaldi lasterketa aurkezten hasiko naiz ni. Etorri zeraten hori, ez aurrez eskerrak eman gabe. Gaur parte hartuko duten zaldunak 20 izango dira, hau da, zaldi zibiliko direnak eta 2 zalgurdi izango ditugu. Aurkezpena egiterakoan, esango dizuet, beren dorsar eta guzti eta gero tanda joango era. Hori bai, zaldunoi ohar bat. Lasterketa parte hartu behar ez duzuen zaldunoi, han gure ezkerretara badago soka bat eta han zaldiak lotu edo zaldiak arroka haien atzean gorde mesedez. Lasterketan dabitzen zaldiak besteetara bideratu ez ditezen. Zalgurdiekin dabitzen entzat ohar berdina. Eta astera goaz. Eta 75 zenbakiarekin Jose Manuel aterako da Afrika zaldiarekin. 75ekin behin Burrun zaldiarekin baita ere. 76ekin Ariane Asabai behorrarekin. Zenbaki berdinarekin eta Finete bera Arlei zaldiarekin. Iratxe Urriola behitia aterako da Fei zaldiarekin. Eta zenbaki berdinarekin, 77ekin, Tubiz zaldia baita ere bera geramango du. 78ekin, eneko Urrubietan aterako da Iron Star zaldiarekin. Hau kontutan izan, Zumaiarra dela eta trabesak bere alde daudela, beraz, favorituen artean dago. Txomin Zubia, 179ekin, Krono zaldiarekin. 170 zenbakiarekin, Alex Aramendi aterako da, Beran zaldiarekin. 180 batekin, Ibon Etxabe aterako da Bizkor zaldiarekin. 182 zenbakiarekin, Txetxu Tamaio aterako da Isla zaldiarekin. 184 zenbakiarekin, Igor Castañares, Carreiro. 184 zenbakiarekin, Xante Telleria, Estai behorrarekin. Jose Manuel 185 zenbakiarekin, Amarilla zaldiarekin, 186 zenbakiarekin, Mikel Moreiro, Ispilu zaldiarekin, Andrés Pikabea, Bili behor beltxarekin, 188 zenbakiarekin, Inigo Leno, Tequila zaldiarekin, 189. Eta epaia hontzan emango berteara. Eta hasira lehenengo tantako lasterketa. Hemen ditugu zaldunek. Behin difoa lehenengo, bigarren Ariane, hirugarren behin difoa mesedez. Eta eneko difoa lehenengo, Ariane bigarren, itzuli bat eman dute, eta Badikoaz zaldunak, lehenengo eneko, Ariane bigarren, Iratxe hirugarren, eta laugarren difoana behin. Eman dituzte, bi itzuli jara, eta hirugarrenaren bila. Lehenengo, Ariane eta Iratxe, orden horretan. Lehenengo aurretik, Batxaraz, Ariane bigarren, Iratxe hirugarren, behin laugarren, eta Maite Matzizigar bosgarren, eta eman dute hirugarren itzulia. Laugarrenaren bila.
Eta Fabikoaz. Eta Ariane lehenengo, eneko eta Iratxe hirugarren. Eta laugarren egin bere zaldiko zarekin. Txalo agoni ere. Zukoia zalda gutxera mundu. Eta maite ere badago bere laburtzera. Eta gure batetik bestera esango izan. Eta Banikoa lanak bukatzera. Eta geratu du zaldia, geratu du. Eta baita maite dira txalo ero bat. Beraz, amaitu da lehenengo lata. Apa maite. Eta baditu finalerako izango behintzat. Beneko, Eiron Estar eta Ariane Asabai Zabilarekin finalerako baditu izango. Eta bigarren kanta aurkezten hasiko gaizi. Eta ontzat emana ertera. Burua jarri dena Txomi. Lehenengo jarri dena Txomi da. Eta hau abiadora bizien dipoana. Egon da laro eta beharatzea Jon da bigarren dipoana. Eta hirugarren Andoiz. Txomi dipoa abiadora bizian. Gure atzetik, Andoiz, hirugarren. Ibon, azkena difoana, eta hirugarren difoana, Txentxu izango da. Txomin difoa buru. Txomin difoa buru berriko ere. Txentxu laugarren, hirugarren Andoiz. Eta Banikoaz beste itzuliaren bila. Eta Txomi laugarren itzuliaren bila. Txomi laugarren itzuliaren bila. Lanak amaitzera ia. Bigarren difoana Jon da Perla Zaldiarekin. Eta bukatu dute Txomin eguna. Perla ere amaitzera difoa. Baita Andoiz Pizabea ere. Lanak amaitzera. Baita Txentxu ere Isla Zaldiarekin. Txalo agoni ere. Gururreko epaia, errez. Eta holtzan emago dugu arteera.
lehenengo Santi Medellín bizikoa. Santi hartu du burua, bigarrenaren gotzala zen, Alex da, hirugarren gipana Igor, laugarren gipana Iñigo Alano, eta Mikel Moreno bosgarren gipana. Lehenengo Santi Medellina, bigarren postu hartu du orain Carrillo, eman dute itzulu bat, bigarrenaren bila, Santi buruan, Igor bigarren, eta hor da goleia. Alex ere borrokan, eman dute bigarren etzulia eta hirugarrenaren bila. Santi lehenengo, Igor bigarren, eta Alex deno gainean, borrokan bizian. Santi eta Igor, Alex baita ere. Hirugarren itzuliaren bila, Santi lehenengo, Igor bigarren, Alex hirugarren, laugarren Iñigo eta bosgarren Mikel. Eta azken itzuliaren bila, Santi buruan, Igor bigarren, Santi eta Igor eta Santi, eta Santi lehenengo, bigarren Igor, hirugarren Alex, laugarren Iñigo eta Mikel bosgarren. Ez dugu lotzak emango. Baietz. Mariane Baietz gudio. Eta badioaz partaideak. Jose Manuel Dijoa lehenengo, bigarren Iratxe, eta Kevin hirugarren. Jose Manuel eta Iratxeen artean dago burruka, eta Kevin ere orduko gainean. Mariane ere eta hori, lasai, bere ohiko zaldigainik ibiliarekin. Jose Manuel eta Iratxe, Jose Manuel eta Iratxe burrukan, Kevin hirugarren, Mariane Konku, hori ezaguna eta. Lehenengo Jose Manuel, Iratxeri pasadio Kevinek, eta hortxe. Jose Manuel eta Kevin eta Jose Manuel, Iratxe jarraian, Mariane lasai. Eta eman dute beste itzuli bat ere, hirugarrena hain zuzen, eta badatoz laugarren itzuliaren bila, Jose Manuel lehenengo, bigarren Kevin, Iratxe dotore, hirugarren bere arabe zaldiarekin, eta Jose Manuel eta Kevin.
Eta amaitu dute, eta hirugarren Iratxe, txaua azaldu hori ere. Ahantor Iratxe ere, bere lanak gurutzen dituenean, gaurko bere. Eta baditu beste bi finalista ere. Bertera. Eta hartzen dugu bertera. Txumi leheneko, Alex eta Mikel elkarren paretxoa, Alex aurretik, eta Txumi jauna leheneko. Zumaiagan veteranoa. Alex bigarren eta Mikel hirugarren. Eta itzuli bat ematera dira Txumi. Bere krono zaldiarekin. Bigarren Alex, hirugarren Mikel Moreiro. Eta Txumi, baita Alex ere. Apa Txumi! Txauak beretzat, Zumaiarren barbudik. Mando bigarren itzulia ere. Agator Alex eta Mikel. Nahi duzen bi itzuli. Hirugarren itzulia egina, Txomi alde handiarekin leheneko, Alex bigarren eta Mikel hirugarren. Beste itzulia geratzen zaie. Apa Txomi! Beste bat! Eta Agator Txomi, Zumaiarren, horrezko txapelen bila, horrela imenetako Zumaiarren eta txapeluna. Alex bigarren, eta Txomi amaitzea, bain maitxarroa Txomi nintzat. Apa Txomi! Baita Alex ere, gutxienez bere alegin egin duelako. Eta baita Mikel ere, hori txarra gara egin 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 zaila. Apa Mikel! Eta amaitzea da, eta amaitua Zumaiako saia. Lehenengo Txomi, bigarren Alex eta hirugarren Mikel Moreiro. Guregatik, prest. Eta horretzat emango du bertera. Ia, gorfatzen da duen. Eta Xanti zinta ondotik, Josuman Urbi, Eneko baita ere, eta lehenengo dituena Xanti, Eneko bigarren, eta Josumanen hirugarren, lege bizian dira. Bigarren zutaren bina, Xanti Eneko bigarren, Josumanen hirugarren, eta haietan haien berri emango dizugu. Bi itzuli. Lehenengo Xanti, Txomi ere ordikoa laugarren postuaren bila. Lehenengo Xanti Telleria lehenengo. Eta Eneko bigarren, Josumanen hirugarren itzuliaren bila. Eta besteetara 200 metroren aldea. Lehenengo
Zumaia ez da erortzen, horien artean egon da txapela. Santi Telleria lehenengo, Eneko Zumaia bigarren eta Jose Manuel hirugarren. Lehia bizia hauen artean. Eta Jose Manuel Heredia. Kontuz alguno, kontuz. Eta Santi Telleria eta Eneko. Hirugarren, Kevin, laugarren. Eta laugarren entzuliaren bila. Bosgarrenaren bila, laugarren eman da barkatu. Azken itzulia zauduro, Santi eta Eneko, Eneko eta Santi. Eneko eta Santi, Santi eta Eneko. Santi Telleria lehenengo. Santi lehenengo eta Eneko bigarren. Santi eta Eneko, Eneko, Santi Telleria lehenengo. Eta bigarren, Eneko, hirugarren, Kevin. Laugarren, Ariane. Bosgarren, Xemi. Seigarren, Igor. Mesedez, zaldia geratzen saiatu zalduna. Zaldia geratzen saiatu mesedez. Zaldunok hartu zaldiak zeuren artean. Zaldia hartu zaldien artean mesedez. Eta zaldien artean.